batera. Egun osoan zehar, zuen eta indika hariko festigu aurkezten zen nahi dugulako abesti bakoitza aurkeztu eta abesti bakoitzean zeinek egin duen musika eta zeinek egin duen letra eta horiei omenaldi txiki bat egin. Orduan, beraiek eramango duten osoko asuntua eta espero dut ongi aterako dela. Atzo, badakizue, Manes Paolari egin dugu gaur omenaldi txiki bat, Euskal Herrian, Euskal Kantuan egin duen guztiagatik eta zendu zaigulako. Eta besterik gabe, aztena guaz. Azalpen txiki bat emanen du, jakiteko gana funtzionatuko duen, badakit asko jaizen eman diote, kanta zehor zuten eta zein izanen dena abizatzeko. Hala ere, norbait gero animatzen baldin bada, askiru lehenago guri abizapea, ja posible den, eta txoko bat egin diogu. Bestetik, taberna egun esan zehar egonen daitekita, zerbait hartu nahiko baduzue. Bertsoak honetan hartuko ditugunak letrak anituzue jakoren baldin badizuzue kantatzeko. Ia egun polita izango da, ginenekoa, badakit euskera eta musika biak lantzea bide politagorik igual ez dago, gure euskera honekin dizudatzeko. Eta bestetik, orain bertso bat kantua pasatu dute bereziki Mikelek eta Nikak egun honi hasiera polita emateko. Eskerrik asko. Eso egin dituen justo ekitaldi honi zuzenduak eta eguzat bezuen. Ekainaren bederatzirako zita bada baratuan, Euskal kantu eta literatura erikatzeko sortuan. Ongi pasata pasarazi, zurekin doa tratua, 11 orduz 11 kantu egia da apustuan. 11 orduz 11 kantu egia da apustuan. Edozein zaren adintokitik, doakizu gombitean, Ezkaba plazan karpa batean, ekimen elegantean, sasi gainetik laino azpitik, doinu goxoz esatean, ederreta atsegina dela euskaraz hitz egitean, ederreta atsegina dela euskaraz hitz egitean. Gure etxean askotan arroz, baimena eskatuz inori, egun honetan libre kantatuz bihurtu nahi dugu txori. Niri pasazidaten euskera, zatozen horren zartori, buru mingain eta bihotzarekin bizi maite dugun hori. Buru mingain eta bihotzarekin bizi maite dugun hori. Ongi etorri kantu zaleak gure Ezkaba plazara, aspalditik espero genuen eguna iritsia da. Euria eginen omen digu, baina hori ez da traba, horren aurrean guk ekarriko dugu kantu zaparada. Horren aurrean guk ekarriko dugu kantu zaparada. Gaurko ontako gure erronka, ez da bat ere makala, denon artean eginen dugu kantu saio mundiala. Beldurrik gabe kanta dezagun, dutxan bagunde bezala, eta oraindik lotxa duenak gainetik kendu dezala, eta oraindik lotxa duenak gainetik kendu dezala. 11 orduz 11 kantu, kantuan 11 lagun, hemen denok gara euskatzale izan edo ez euskaldun. 11etatik 10etara, segidan behar dugu jardun, 10etatik aurrera ere kantuan segidezagun. 10etatik
Horrez bestez, gure hasierako bertso hauekin hasiera eman diogu egun hori, eta orain Bernarte Etxepareko ikasleak etorriko zaizkigu. Bueno, aldez aurretik gauza bat. Urbildu lasai eszenatoki ondora eta ez da behar horatzen egotea. Letrak, hau dira. Guk egun nago antolatu dugu asmo batekin, 11 orduz egotea kantuan, euskeraz disfrutatzeko bide polita delako musika. Eta horregatik hasi gara, goizeko 11-etatik hasita, asmoa da gaueko 10 arte ematea kantuan, egin dugu pausa bat bazkaltzeko, giro honean egoteko, eta orduan ere kantuan. Eta oraingoz oso gustora, eta nik uste eguna benetan polita izango da eta giro honekoa. Biltoki kantolatu dugu, Euskaldunon biltoki urte osoan aritzen gara kultur programa bat euskaraz eskaintzen, gai guztatik, eta aurten besatzen genuen hau ere polita zela olako ekimen bat egitea. Eta arrazoiak hauek dira, euskararen alde, euskaraz hitz egin, euskaraz ari, eta zentzu horretan azken aldi honetan gainera euskara dela eta inbeste
oztopo edo hainbeste ez dakit eraso esan, baina sortzen ari dira, eta horien aurrean ere agertzea. Eta bestetik, importantena, euskal kultura mantendu baldin bada, da hainbat eta hainbat kantari, hainbat eta hainbat idazle, eta guzti horiekin batera herriak mantendu duela eta ahoz-aho mantendu duela tradizio bat. Eta gaur nahi geniake eskertu horiei, bizitzan zehar egin duten lan hori bai idazle eta bai kantari, eta bereziki gaur nola ez Manes Pagolari. Dagoen tokitik beretzat txalo handi bat, eta gaurko eguna beretzat doala. Gaur dagoeneko hitza eman daude jente gehienak, uste dute egun osoa beteko dela, hemen denetik dago, alde batetik eskola, umeak, elkarteak, enpresak, banakakoak, musikataldeak, abesbatzak, denetik dago, eta hori da gizartea plurala da, gizartea anitza da, eta gaur hori ikusiko da hemen, eta euskaldunok askotan dugun bezala, erronka bat dugu ere, bai apostu bat, eta apostua beteko dugulakoan gaude. Beteko dugu. Gure ardura da, abestuko duten guziak elikatzea. Indarrak hartu behar dituzte. Piperrak, ekitaldi oso polita prestatzen ari gara, hauze orako eta irina osorako, eta gonbidatuta dago nahi duena. Zazpi mendeko gauean gaude, gure loretan sasi.
Erruntzin dantzalari, irun berrin tupilekie, saldo bat kantari, aurtagia iruñetik, eskaserien namari. Lehenko libertatia, die berriz ekarri. Lehenko libertatia, die berriz ekarri. Iruña gente fierra, Cachabascoa, Bilbao, Arran, Libroa. Iruña gente fierra, Belbetia, Zuba. Iruña gente fierra, Cachabascoa, Bilbao, Arran, Libroa. Iruña gente fierra, Belbetia, Zuba. Etxaia garaitik, atzo Castiako errezara, inozaio ginean aduko mierda. Etxaia garaitik, atzo Castiako errezara, inozaio ginean aduko mierda. Iruña gente fierra, Cachabascoa, Bilbao, Arran, Libroa. Iruña gente fierra, Belbetia, Zuba. Iruña gente fierra, Cachabascoa, Bilbao, Arran, Libroa. Iruña gente fierra, Belbetia, Zuba. Etxaia garaitik, atzo Castiako errezara, inozaio ginean aduko mierda. Etxaia garaitik, atzo Castiako errezara, inozaio ginean aduko mierda. Marmario eta ganrasi, aizeren bata brisa galerna, gaur garbi bihar nasi, saketaularen zuri beltzetan, arrats gozo egun gazi, aitxan sorik ez bageneuka, zer izonegarren zazi. Euskal jendean hausitzeari, mendian eta nabetan, arrano beltza egaldaturik, iritzinen friuntetan, arenik zara zuztunedaku, urrun zure omenetan, hoi sekulako garaipen hura. Irabazi ziganera,
gure zonuaitza landatu dugu amildegi muturrean. Adarrak daude ertzetik arruz, sustraiak berriz lurrean. Bihotzesteak ez du heldugaz, esku baten aburrean.